Hurrengo ariketia jarraitzeko materiala erabiliko dugu. Lehenengo, guk errezutako baloi bat, eta gero, zapatilla bat, etxien tope aldo zuen edo zin zapatilla. Zapatilla hau, gero erabiliko dugu, hemen itxiko dut. Orduan lehenengo ariketia gaz jongo gara. Honetarako, etxendeko zuen edo zin espazio zabal edo pasillo luze bat hartuko dugu. Eta ingo dugu. 30 metro, hainkan barrukaldiegaz, baloiek gidatzen. Lehenengo ariketia maitxute, bigarren ariketia ingo. Topeko gure etxien horma bat, honekiko metro bateko separazioa mantendu aldoguna, eta barriro hainkien barrukaldiegaz, baloiek kolpatuko dugu eta harrera bat ingo dugu. Hau errepikatuko dugu, 30 bider hankabako txagaz. Amaitzeko, hirugarren ariketi ingo dugu, honetarako hazikeren aipatuneko zapatilla bat erabiliko dugu, barriro pasillora edo espazio zabalera buelteko gara, eta hemen kolokoko dugu zapatille gugandik 10 metrora gitxi gara bera. Jarraizen, barriro gure hainkien barrukaldiegaz, baloiek kolpatuko dugu, eta saiatu bigara baloiek zapatillan emoten. Honegaz, hirugarren ariketia amaitzuko dugu.